Azken aldian sustantzia toksiko berri baten berri, balio bezaitz jokoak jakin dugu, hain justu ere arroxa da kolorez eta Supermanen logoa du. Gurekin Unai Perez de San Roman dago arratsaldeon, ailaketeko kidea zara, zuen elkartean justu ere, sustantzia hauen kalitatea aztertzen duzu eta zein arrisku izan dezakeen Supermanek egundokoa. Bai, egun hauetan ari gara honekin, kontutan izan behar da Superman logoa daukaten pilula hauek, ez daukatela jendean nahi duena edo pentsatzen dutena. Pentsatzen dute MDMA daukatela edo estasia, eta ez da horrela, ikusten ari garena da PMMA, beste molekula amfetaminiko badaukatela. Izena nola da, teknikoa? PMMA, dala parametoxin metanfetamina. Orduan, amfetamina hau askoz potente haua da, eta hortik arrisku askoz gehiago daude. Eta gainera berezko sustantziari beste amfetamina bat sartzen zaio eta oraindik ere indar gehiagorekin erasotzen du gorputzaz. Bi amfetamina mota daude, batez ere PMMA, baina ohiko amfetamina ere dago sartuta eta ematen du bi horiek elkartuta efektuak areagotzen direla eta toksikoagoa direla. Irudia ikusi dugu, hain justu ere, arroxa da, esan dugu ezala, Supermanen logoa du eta gaina diamante itxura edo, ezta? Beraz, ezagutzeko erreza da. Oso erreza. Bai, ez dakigu olako pastilla edo pilula guztiak daukaten PMMA, baina bai badakigu behintzat batzuk bai dituztela. Eta orduan kontutan eduki behar dugu eta itxuraz oso digarria dira gainera eta oso errazak nik uste dut ikusteko eta jakiteko.